nahiz txikinak izan, hori mutikuak libre duko duen. Horretik kanpo, gordu dira. Nik uste diferentzia eguala bebai gurasua zarakoa zian. Guri biharketan oskuen. Eskolia akabo, hori jolasi, nara kortuta arte, eta gero rosaixo da. Hori alazan gure etxian, Mala bauz gure txeko, fabrika. Piuen hausko aukera gehiago ikasteko neskatila baino. Guk ez geukan Mondragoera tafategi, eta nire denboran Fabi esan batxilerra, behin eskolia akabotakoan, batxilerra ikasten esan, baina oinatik ezin zekien ekasi. Orduan iakordeten naiz, herritik 3 neska jantzian, kanpora ikastera. Maruja bakaz, la hija de Correos, gero Ana Mari Garaiko etxea, eta bestia esenziak Manisola Batuna. Gixo bezinen, nio behuzten. Oinate oso herri berezi izan zentzu horretan. Oinatik gerra horretik egon zen institutuan, aurretiz esanik ez, unibertsitatean zania, baina 28tik eta mazira oinatik institutu honu zen. Bigarra baiako, Gipuzkoako bigarrena. Donostiako eta oinatik bakarra zen. Eta hori zen primero eran denbora jarraiteko bat. Ditadora baten denbora jarraiteko beste ditadora baten Franco kendu ina. Osa, gerri etorri zen, daia gure denboran gu bezkean ezautu batxillerrik oinatik. Ego 2004an berrez jarri zen. Eta ordo onio Gipuzkoan bigarna zan, ez beste Gipuzkoan, ez egin horren ez irunen ez dago zan. Eta oinatik gero jarri zian. Eta orduan, gure ondorengo bai horiek ikasian izan dabe, batxillerra errezian bertan. Gauza bat, esan bere da, 28tik, 28 emakumeak eskamutikuak eusen institutuan oinatik. Eta oinatik batxillerra egiako emakumeak badoz garai hartako. Baina momentu baten akaboten zian, eta gero ja ez eta. Eta izan. Hemen txentzu, Maria Antonia Lizao, zan batxiller maestria, tituluaz, muazan Sarrueneko Pilar eta Maria Luisa, Upainenekuak, baina horrek hau zan. Horretuzuneko Kasilda, eta horretara batxiller da ino zian. Eskolara jaten nintzen, aldekuak zian maestrak arraskadenak, eta harrik maestrak neskatila irizitiko duen neskatilak eta mutikoa ziren eskolan. Beti euskeraz berbaiten oskuen, karraskalenak, gero, irakutsi eta ikasi erdera zindu izan. Guri gara, Jose Euskari eskolako izan da, geu lagun artien eta errexarela Euskari. Eta etxian dira. Eta etxian. Gaur egun oinatik egun da aldaketak amizena, neskak ikinde dara euskaz asko. Zaraitea mutillo baino deixan. Gaur egun da izko esko, Gero da eskolik torrola, ni uste dut batetik hori universidade dira, eta universidade inguruan gero etorri zian garibetik ezuiak, gero joan zian, arantazu bete joku da garrantzia, arantazu boston bertik gorako Francisco Traka. Gero komentuak egon zian, bioratako doño Gordao, etorri zian leheneko Eskarideako mojak, leheneko ospitalea, eta ja bertik garen etorri dira maistak, Sierro bat bebe, eta gara haustin bat. Osa, gainetik, gara desberdinetan, baina ordan artilloak bai emakumeenak eta bai izan. Gure denboran igandeetan eta jai egunetan, Gerardo, humanistetan egitzen. Humanistetan familia egitzen, hortik, bilan, Bilaran, gero behizuekin, Elisa. Mandia, Blasia. Kalean, gauza kuriosua, domenetek gana, mesen haustiaban, eta gero, kaja da rosean besetik. Hori da. Erreko ume guztiak, abra tomisa deilua eta esik eta edukazio barruan pasan hori Hanga, kaja horrezko txule pingoa, Zue pesetia, gu pesetar gisa. Oinetik zanbia, beste inguruko erreke baino lan gizio ondala emako bientzako fabriketan. Fabrika mutagatik edo. Txokolatiz, piletan behar. Txokolatizak, garainean behar. Garainean zela hauen paragoizia esan dena. Pablo emakume lan hazian, eskulanak. Hori garra horretik, Gure denbora, gara izango zen. Zerrape bastante izan. Izartzuena, gero apurka
gasa, fundizioa, txokolatexan bost ozeiziak, txikitsuak, gero hori bat azahar egin Niretako aldaketa handi bat izan zen esparru horretan, ulmak bere erantzun handixa errexeri muteraz izan ean, baserriko asko lantegin etorri zian, eta ulma izan zen ez alde horretatik nik aldaketa sortu behar errexe. Hirurogeiko hamarkadatik horrela. Hori da, lantegiak izan dozien garai, eta gero txokolate asko. Arrazatea gara asko botezan. Fundizioa eguan. Fundizioa guarda guarte, bai. Onraita behar eguan. Onraita, bai. Taia txikini bai, onraita arrua. Zerrakea dutuzka da. Zerrakea, bergara batzu baina gizena monroera. Asko monroera. Eta lantegi batek, emakumeak falta egiten dutzala, eta Salamankatik ekarri Herri batetik. Herri batetik. Makotera. Makotera, emakume mordo bat ez. Nik izango nuke garai hartako enpresa bat, ia pape bezala. Zerrajeri desagertu zen, zerrajeren ondorio Roneo izan zen, momentu enten Roneo ia saldu eta Altosorros abezan zea. Altosorrosek eukide esku askotatik pasen zen. Bergarakoa, eta gaur egun multinazional baten eskuan da, Arcelormittal. Orduan, jatiketan dana da garai. Momentu dut alazea. Hor behin motiboa ginean, zire hautzen egunotzen. Eta kooperatiba sartzeko, baskide izateko, diru bat horreatu da, kapital bat. Eta hor, alternativetatik bazarretarako emetarratxoak. Funda hori epai arazatekoak, baina ez egoen da, orduan dirunak emengoak. Aurretik izan zan moguan, Unión Zerrakaia fontzea fundazioa duen. Ato Zoroza Bergako eta Arrazateko Unión Zerrakaia, Uñatiko Baskidietzen, Uñatiko abeatzen. Sozio batzu zian... Hortienak, Basilio Uriarte, unain ez tibua, montago gana. Asko. Horre aldaketa asko ondia. Garai batian ikustu taberna movimentu gehiago salatu bazatik gora, kale barrera. Kale zarien erbasa baina esan beste. Baina eskenek urtietan aldatu egia. Taberna mundu etorria azte burutan, bera, kale zarera. Dendak galdu dira asko, baina tabernak ez. Eta goizan berriz, tabernak egun badoz, baina txikitu kontutan da. Hombre, gu gazti egitzanetik gona aldaketa bat gogorra handixea ondana izan da, gu gazti egitzanean gaur oinatik baldin badia, hogeta lau sosiedade, elkarte. Gu gazti egitzanean, txantxikutxuko, eta zubilakoa, eta gero gure txoko. Hiru bakarrik egon zian. Eta gaur izango dira, seguro ez dakit, baina hogeta bi, behintzen. Eta horra batzuk egin bai. Montelorra, bai? Txaketua nahi, Galizia... Txurruka lau, Galizia, beste izen eta... Bueno, Plaza Okafi esan gabe hori Uñatik ja... Orduan beste izen bat egin gara ikotxea, urte osoan. Fama hori da Uñatik, bai. Bueno, hasi ontxe baiatzean, eta urrilarte. Urrilarte edo bexen. Hauza asko zela hauzen. Herri-herriko jaisa zen importantienak korpusak, eta diandiak eta San Miguel. San Miguel eta Rasizosko zorre... Lehen zen dugu korpus eguna, da egun jai handixenetako batez. 1980 izan, egun hori desagertuko etezan, orduko momentu hortako apai sarduradun batzu, uste legein hori prozesioa eta hori horrek zein gala zentzunik ez. Orduan, plantitzen hemen hori kentzeia. Eta orduan izan zen, erantzun bat erritxaren batetik, oinatiaren batetik. Eta zelak kendu. Egin bazte urteetan zera, eta pentsaude. Orduan, erritxarrak, orduko apaizari, erantzun bat gurutzen. Orduan llegatzea izan indarra hartzen. Orduan berriz, hogetak aurtietan bandarik ez egon da, atzea bandia zuen. Bandia sortu zen da. Eta gaur bero, garriketan da.
denbora baten bila posi, eta oinati arrekinean, familia posi, individuo posi, bebai, bastante itxixak inala esaten daue. Mitin baten ez. Hori uste dut hori aldatu dara. Oñate, buena jaula, malos pájaros. Bueno, oñaten baizu denko batean, esakera sinapur bat egin, baina Toledo baskasetan atzen, eta baina marta. Oñati datorren beti zein ikusten dago, aldeneko universidadia, parrokia, Bidaurreta, eta gero Arantzazu, eta azken urteetan sortu zen harrikuntzu jobaik. Eta hori bere... Bastante gente que reiken da. Niretako oinatira etortzen den turismoak ez da oinatin jaketan azte beterako. Etortzen da, ikusten Jugosonek eta atzera kostaldera edo... Gexinean egun bat. Ostalaritza munduak lotuleke turismoa izalekin egon jaten da, nik izan horrek ez. Niretako nire erantzuna izango litzake aldaketi izan da honea, baina errazoia da kooperatiba munduak egun zegoen injarra. Horti dator gaurko oinatin egoera eta bere aberastasuna lanek mundutik. Eskerrak egun bizio oinatiko harrizek eta gu oinatiarro kooperatibak sortu dauen aberastasuna. Universidad sortu da, Zuazoa. General Elorza. El general Elorza. Hori arazta. Lota Agirre. Lota Agirre. Eta gero musika baian Eta Madina. Frantzian goi bainan dauen musikaria oinatiko zebia. Felix Ibarrondo. Eta hamen da iparraldian da Ordorikako bai. Oso zauna izango da, ez da? Bueno, Mari oinatiko etortezan bai. Basako Aldoña gaizta solura etortezan bai. como un personaje. Eta hor da oinatiko, oso otra kurtza batzuk eta dio. Eta gero kondik lotuta dozen lehendak edo lepinak, gero txantxikuan historizia zen garen txantxiku eta kondia bere Brasilan ziogan araban bebaran. Eta batez zirean oinatiko gurtian behin edo garrante edotea eta eukala bere zabra akadrez moduko zoru ez da eta baldoza batzuk zila baltzak eta bestatu zuen isen. Eta bat gara gara gutiaren esan otzaila, zuek albarkak egia hankasegin egon zaiti kontuz zapaldu bakarri baltzak. Eta ez zuen isen, eta hor bat ez zirela salto baltzetik baltzera. Eta kondik esan, ara, hemen nire txantxikua. Polikia da,